Jone, segundot. Lehenbiziko legislaturan aurkeztu nintzanean, jendea gelditzen zian kalean, esatezia, jo, nik enun pentsatzen zu politika hori, politiko izan nahi zenunek eta nik izan nun, nik ez politiko izan nahi. Nik izan nahi detena da pertsona bat erreiei laguntzen diona. Gure zinegotzien artean hori ikusten dut. Nire kasuan adibidez, musika eskolako maisua, bandako zuzendaria, beti musika munduan ibilitakoa, gizarte zerbitzuekin ere erlazio eukidet, eta orduan hori izan laguntzeko, eta daukagun kapazide guztia erregintzan laguntzeko. Festetan ederki ikusi genuen. Demora guztia musika kalian, elektrotxarangakin montatu zen jaleo marabilloso hori, gero txaranga kalian, abez batzak, eta dutzait osasun oso ona daukala musika. Zumaian, eta aipatzeko dela zelan iten duten elkartiek baita ere. Gizarte zerbitzuak iruditzait dela udaletxe bateko sail garrantzitsuenetako bat. Nire puntu agian garrantzitsuena. Zumaian bizi den biztanlerian 89,9% pasatzen da gizarte zerbitzutatik bihaien bizitzako momentu batean. Bai izan daiteke ume jaiotzen danean berriz zoragarria, eta bigarrengo gauza egiten dutena da gizarte zerbitzuta jun, errolda egiten dituzten baliabideak eta ikusi zein dian, eta gero hortik hasita zahartzarora arte gizarte zerbitzutako zerbitzutatik pasatzen dira. Zerbitzu publiko hori mantendu eta indartzea. Hori da garrantzitsuena. Eta gure eskumenak dian zerbitzu guztiak martxan ipini ditugunez, baina izango da zerbitzu horiek aldugun erarik onenian ematen jarraitzea.